Aurtengo lehen zenbakian, Joan Aidiart Davant kultur eragileari egin dio elkarrizketa Ainizte Madariaga kazetariak. Bigarren Mundu Gerran alemanekin izandako harremanak, Parisko egonaldia, Parisko Euskal Etxearen sorrera eta bilakaera, Euskaldun Gazterian egindako lana, emakumeen elkartasunen aldeko eta abortatzeko eskubideen aldeko lana, oro har gainbegiratu orokorra, kulturari, gizarteari, politikari, azken urteetako historiari. Hurrengo artikuluan, Aleitz Uriarte eta Maider Barañano soziologoek zaintzaren inguruko diskursoak eta iruditeriak aztertu dituzte. Bereziki zestoako zaintza ekosisteman oinarrituta. Egunen gurpilean sailean kolaboratzaile berria daukagu, Xu Otero, Joane Zigeregi eta Zira Cresporekin batera. Eta kontrazalean, Don Campistronen irudia. Joan Aidiart, Parisko etxean, bere lagunekin musean jokatzen. Eta betikoa, poliki irakurri eta ondo bizi.